zerbitzuen kudeaketarako SNCF enpresak Baiona, Biarritze, Donibane Loitzune, Hendaia eta Akitzeko geltokietan 7 leihatiak kenduko dituela salatu dute sindikatuek eta ondorioz, bederen 4 lanpostu ere kenduko direla. Ipar Euskal Herriko eta Hego Landetako tren bezero elkartek eta tren zerbitzuko sindikatuek agerraldia egin dute Arratsaldeon ikus-entzuleok eta Parisen Zigor Auzitegiak Mikel Irastorza epaitu du etako kide aktiboa izan zela ebatzi dute, baina jarritako kondenaren baitan ez du espetxera joan beharko jarraian xehetasun guztiak. Eta ostirala da, beraz, asteburuko planak ere proposatuko dizkizuegu gure saioan. Astera goaz! Parisko Zigor Auzitegiak 3 urteko kartzela zigorra ezarri dio Mikel Irastortzari, horietatik 17 hilabete gibelapenarekin. Hau da, 5 urteko epean delituren bat egingo balu soilik sartuko litzateke espetxean. Beraz, 19 hilabeteko espetxe zigor hori jada kartzelan eman zuen denbora aintzat harturik, Irastortza ez da berriz ere espetxera itzuli beharko. 2016ko azaro hasieran atxilotu zuten Azkainen, baina hilabete gutxira aske gelditu zen kontrol judizialpean. Orain Parisen epaileak muzin egin dio Irastortza Fijait fitxategian sartzeko prokuradoreak eginiko eskaerari. Eta ez du lurraldean bizitzeko debekurik. Lekuko gisa deklaratu du Jean-Gene Etxegarai Euskal Elkargoko presidenteak 2017ko apirilaren 8ko armagabetze egunaz aritu da besteak beste. Mikel Irastortza etako kide aktiboa izan zela ebatzi du epaileak, baina jarritako kondenaren baitan beraz ez du espetxera joan beharko. Ipar Euskal Herriko eta Hego Landetako tren bezero elkarteek eta tren zerbitzuko sindikatuek geltokien harrera lehiatilen antolakuntza berria salatu dute. Izan ere, lehiatia desete eta horiekin lotutako lanpostuak kendu behar dituztela salatu dute. Dax, Bayonne, Biarritz, Saint-Jean-de-Luz, Hendaia, avec 7 guichets qui Zehazki Lapurdiko 4 geltokitan 5 lehiatia, bakoitzean bakarra utziz. SNCFko arduraduren argudioen artean interneteko erosketak emendatu direla. Parean baina, CGT eta Sud-Unsa sindikatuek diote, azken hilabeteetan inoiz baino bezero gehiago dagoela eta zentzugabeko neurria dela. Salatu du Akitaniako 11 bezero elkarte biltzen dituen batzordeak. On a une personne âgée, on a une personne à mobilité réduite, on a un étranger, on peut avoir quelqu'un du Pays Basque, quelqu'un de la péninsule ibérique. Gazteak, edadetuak, elbarrituak, egoatekoak, atzerritarrak, hemen Baionan adibidez, Santiago biderako datozen atzerritar asko ditugu. Eta gauzak erraztu behar zaizkie dio. Inentendable que ces usagers-là n'aient pas une prestation. Ez da onargarria, et lagunduko dien pertsona fisiko bat ez jartzea dena informatizatu nahi dute, baina hori ez da kalitatezko zerbitzu publiko bat, dio. Utsailerako ezarri nahi duten neurria eta lanpostuak ezabatuko dituzte. Sindikatuen eta batzordearen asmoa da orain, bezeroak eta utetxiak informatzea lehenik eta segidan mobilizazioak abiatzea. Ipar Euskal Herrian eta Frantzian milaka eta milaka dira errepublikako ieslari erbasoak dituztenak. Horien artean da Antoine Nieto Sandoval angeluarra. Espainiako Gure Gerra liburua idatzi du, bere gurasoen bizipenekin. Familian sortu zen proiektua. Espainian, gerla, mugatik iesaldia eta azkenean Ipar Euskal Herrian bizitzen geratzeko erabakia kontatzen da lan hontan. Empezaron a hablarse cuando mis padres estaban ya casi muriendo. Familian etzen gaiaz hitz egiten, zatitxoak baizik ez zituen eta erretreta hartzerakoan bilaketa lanekin hasi zen Antoine. Artxiboetan besteak beste Madrilen, Abilan, Salamankan eta Guadalajaran. Hastapenean datu bilketa hori familiarentzat egin zuen, lehen liburu moduko bat. Uler zezaten zergatik dauden hemen, ostean iritsi da liburu hau, novela formatuan baina errealitatea ardatz. Antonio aita errepublikako pilotua zen, eta Maria ama auzapez errepublikar baten semea Igualadan ezagutu zuten elkar. Kataluniatik ies egin zuten bakoitza bere bidetik eta biak Euskal Herrian amaitu zuten. Ama Polo Beiriseko zelaian sartu zuten eta aita Gursen. En Azkarat, luego en Villafranca,
en su especialidad. Nire lana eman zieten azkaraten eta ostean milafrangan. Nire aitona igualadako auzapeza zen, sindikalista, anarkista. Todas las cartas que están al final son de verdad. Eskutitz gehienak egiazkoak direla dio idazleak. Elbira izena asmatua denarren, Pero ha existido... errealitatean existitu zen eta gertatutakoa ere bai dio. Gerla osteko pasarteak kontatzen dira, Gursera joan zen ostean Antuan aitarekin. Que allí era un campo, y si aquí sufrimos... Hemen sufritu genuen, errantzion. Ama Polo Beirisera iritsi zen, 206 espainiar zeuden, eta Kataluniako aizaki frantsesa jakiteak lagundu zion. 3 urte zituela iritsi zen Antuan Ipar Euskal Herrira familiarekin beste asko bezalaxe. Antzurari gabeko historia izatea nahi du. Pasaron muchas cosas y cuesta simplemente... Gauza asko pasat ziren eta oso zaila da iragan mingarri hortaz hitz egitea. Antuanen gurasoek topaketetan hartu zuten parte, ama Luzaiden izan zen, aita Kordoban. Aurrera pausoak egiteko bidea dela dio. Esos encuentros finalmente eso podría ser ya un índice para ir avanzando. Horiek ere topa daitezke liburuan. Gursen orain bada museo bat egiteko proiektu bat, bertan 1000 gora lagun hil ziren. Errepublikarrak, ostean nazismotik ihes iritsi zirenak, Gurseko konzentrazio eremutik guztira 6.500 euskal herritar pasa ziren, eta 52 herrialdetako 60.000 inguru pertsona. Ikus-entzuleok asteburua gainean dugu eta ostiralero legez asteburuko planak proposatuko dizkizuegu Ipar Euskal Herri osoan gaindi, ezkerreskuin dozenaka plan baitaude eta asteko bertsuxurla izeneko lehiaketarekin asteburu hontan hasiko da 16 eta 22 urte arteko gazteen bertso txapelketa. Esan bezala asteburu hontan lehen saioa 3 izanen dira denera eta binaka hartuko dute parte. Gaur gauean atarratzeko prefosta elkartean, beraz, Aira Aizburua eta Eki Mateorena, Irantzu Idoate eta Josu Txoperena, eta Ekin Ezapirain eta Oian Perez. Beste emanaldiak urtarrilaren 13an Lekorneko Etxebarne ostatuan, urtarrilaren 20an Izpegiko Bereko Bentan, eta finala Pausuko Xaia ostatuan urtarrilaren 27an. Gaurko gaualdia afari batekin hasiko da, gaueko 9 aldera eta ostean izanen da beraz bertsu txapelketaren lehen emanaldi hau. Eta beraz atarratzetik Jurre nora joanen gara orain. Azkainera, bihar justu Getariatik mundura deituriko pastola, nano pastorala bat bezala aurkezten dute, eskiniko dute 3:30 eta eguraldi txarra balin bada jakin bar da azkeneko biltokin eman dutela hitzordua. Michel Etxekoparrik munduari bira eman zion lehen ontziaren urtemugakari pastoral bat idatzi du. Ez da ohiko pastorala izango urte eta erdiko iraupena duelako eta 3 aktorezen 2 musikarik eskuiniko dutelako. Orain arte sortu den pastoral txikiena dela dio Etxekopar berak. Obra 16. mendeko Getarian abiatzen da. Jakin bar da ere Donostian jadanik eskaini dutela pastoral hau, baina bihar eskainiko dute Azkainen eta ondotik udaberrian Siberoan gaindi biliko dira. Ikustekoa beraz, zita hau, mila esker Jurre, eta amaitzeko Azkainetik Hortzaizera joanen gara asteburu ostatuaren estreinaldiaren kari, hainbat emanaldi, hainbat ikusgarri izanen direlako gaur eta bihar. Rakatapunk iparraldeko txaranga gaur eta digila, eta bihar Xutik taldearen kontzertua ikusentzuleok. Xutiken irudi hauekin amaituko dugu saioa. Igandean itzuliko gara, astekariarekin asteburu ona pasa.